basoak altxatuak euskoaren horretan. Euskal monetak 10 urte ospatzen ditu aurten eta urte mugaunen markatzeko besta bat antolatu dute joan den larun batean ezpeletan. Baskari, merkatu eta hainbat animazio, euskoak 10 batez lortu dituen urratsak horroitzeko aukera. Pario pixka bat ero edo mentz hori lortu da, jendea lotu da proiektuari, gaur egun 4.000 erabiltzaile partikular dira, 1.000 enpresa eta elkarte euskoa onartzen dutena ordainduak izaiteko. Ikusten dugu badela txikimendu bat proiektuarekin eta jendeak erabiltzen duela euskoa. 10 urtez euskoak egiazko sare bat sortu du partikular elkarte eta enpresen artean, tokiko ekonomia bultzatzeko xedez, hainbat ikerlarik aztertu dute preseski zer nolako eragina duen arlo hortan. Quand vous dépensez une unité de SCO, vous créez 3 unités de revenus pour les autres acteurs de l'économie locale. Vous achetez votre baguette de pain, votre boulanger il va le dépenser en farine, il va le dépenser auprès d'un fournisseur d'électricité et ça crée en fait de la richesse pour d'autres acteurs économiques. Kasik 4 milioi euskorekin zirkulazioan Europako tokiko lehen moneta bihurtu da, bere garapen numerikoari esker baita ere, dendauntan bezero gerota gehiagok euskoz ordaintzen dute karta edo sakeleko telefonarekin. Badugu ala ere biletea, baina gerota gehiago ere eusko karta erabiltzen da. Tokiko mozkinak saltzen ditugu, beraz euskoa bizkia proposada azkenan tokiko ekonomia lantzeko. Euskal Moneta elkarteak euskoak laster aurpegi berri bat ukanen duela iragarri du, bilete berri batzuekin.